Eguerdion Joseba, gaizka naiz eta Bilboko Galdezarrean gaude, enparantza berrian. Eta hemen Maikala dekogu, Bilboko gozotegirik onena. Maikala gozotegia orain dela 4-3 urte zabaldu genuen, nire amak zabaldu zuen. Baina Maikala nire etxeko labean hasi zen, nire ama ordun zegoela langabezian geratu zen. Eta etxeko gauzak egiten, telebistan kalabazazko bizkotzoa nola egiten zen ikusi zuen. Denbora zeukanez egiten hasi zen. Hor, pixka bat, errepostearen grina hartu zuen, eta pausoz pauso hemen gauz. Maikalak bi dendaz osatuta dau, gehi obradore bat. Hemen enparantza berria lehenengo denda dau, eta gero Deustuko denda zabaldu genuen. Egbistan dago, kalitatezko produktuak dirala, eta gure berezitasuna etzeko tarta da. Historia oso polita deko atzian, egin dela hainbat urte, magnate indio bat etorri zen bere alaba ezkontzera. Eta guri eskatu ziguten tarta. Tarta hori hain gozoa zen, eta hain ikusgarria zen, hemen delkogula ez. Espezial Maikala ditzen da, azanario bizkotzoa, krema mascarpone eta fruto gorriekin, eta espektakularra da, kristona. Eta opiletik gurin opila, niretzako Bilboko onenak direlako. Guk uste genuen enparantza berrian, kanpoko bezeroak etorriko zeilerela. Baina, begibiztan dago, Bilboko jendea bai bolkatuta dagoela bertoko komertzioekin, eta horren babesa guztiz sentitu dugu, eta, super eskertua gauz. Enparantza berriko gozotegia ezagutu dugu, eta orain Deustuko obradorera goaz, bizkotzo gozo bat egiteko. Horretarako, nire amarekin utziko zaituztet. Goazen prestatzera kalabazazko bizkotxo gozo-gozoa. Eta hau egiteko erabiliko ditugu hurrengo osagai hauek. Azukrea, arrautzak, kanela, olioa, almendrak, irina eta legamia eta kalabaza. Hasiko gara nahazten arrautzak eta azukrea. Gehituko dugu olioa eta kanela. Sukaldaritzari maitasuna datorkit nire aitarengandik. Nire aitak asko maite zuen sukaldatzea. Batez ere bere txokoan, besteentzat. Horregatik joan nintzen Leioako ostalaritza eskolara ikastera. Jarraituko dugu irinarekin eta legamiarekin. Eta bukatuko dugu kalabaza birrintzen. Hasiera baten beste izen batzuk nituen buruan, baina erregistratuak zeuden. Nire amarekin hitz egiten, esan zidan, maite batzutan bi hitz nahaztea funtzionatzen du. Eta orduan burura etorri zitzaidan maite eta kalabaza hitza nahaztea. Eta horrela sortu zen Maikala. Eta orain botako dugu nahazketa ontzian. Eta bukatzeko almendra laminatuak botako ditugu. Eta orain labean sartuko dugu. Ordu bat pasata gero aterako dugu bizkotxoa labetik. Joseba, badakigu gozogilea zarela, baina gure kalabazazko bizkotxoa gustokoa izana espero dugu bebai. Badakizu non gauzen, Joseba, Maikala gozotegia Bilbon eta itxorotzen zitugu. Agur! Agur!